Euskal Herrian irail osoan, behar bada artikutzan botako zituen, baina hiriburuetan, guk aztertzen ditugun 5 hiriburuetan, gehien Baionan bota du irail osoan, 30 egunez, eta 102 litro izan dira, atera kontua, gaur Formenteran hori 12 ordu pasatxoan bota du, ez da, benetan izugarria da. Baionan 118koa da bataz bestekoa, 102 bota ditu, Donostian zehose gutxiago da bataz bestekoa, 111,89, hori dira gure hiribururik euritsuenak. Ipar Isurian dago Bilbon ere, baina Bilbon, bota hori duenaren erdia baino gutxiago bota du, 34 litro besterik ez oso gutxi da, Bizkaiko hiribururako. Gasteizen 42tik 20, bueno, erdia iaia, eta harrigarria da, baina Iruñean, eta ekaitz bati esker esango dugu, 44koa da batez bestekoa, 45 bota ditu, beraz, Iruñean, bueno, nahiko ohikoa edo normala izan da alde horretatik, gainerako leku guztietan gutxiago egin du, baina batez ere Bilbo eta Gasteiz aipatu behar dira, nahiko loa lehor, joan da uda inguruetan. Temperatura dagokionez adibide bat jaso dugu, baina bueno, Euskal Herriko nolabait erradiografia ematen duena, Galdakaoko datua da justu ere. Galdakaon, irailean, estazioa dagoenetik, bataz bestekoa, beroenen bataz bestekoa, 25,4 gradukoa da, eta hementxe duzue, egunez egun Galdakako estazioak markatu duena. Izan dira egun bero askoak, justu hilaren 6 alda, hemendik hori da, 35 gradu izan ziren, gero, 18an eta 19an 35 da 37 gradu bero, irailerako oso temperatura beroa etorri zitzaigun, zer gertatu zen ordea, ez da, gero asteburua pasa eta iganderako jaitsi egin zela, eta ia astebetez 20 gradura iritsi ezin temperatura, ez da? Ikusten duzu ez 29ko izan zen, aurreko larun batean, eta gero bukatzeko berriro ere nahiko temperatura freskoa, beraz egun gehiagotan egonda temperatura Galdakaon, bataz bestekotik bera, 18 egunez, eta 12 gora, baina ikusten duzuenez aurtengo bataz bestekoa 0,7 gradu zentigradu baxuagoa izan da, ez da? Beraz iraila oroar, eta Euskal Herri osoan gertatu da, oso bero bai, baina fresko ere bai, eta bataz bestekoa bataz bestekotik azpitik geratu zaigu azkenean.